Mundu guztia oporretan dago ja da, jokalariak oporretan daude, baina ezin daiteke esan Reala ez dagoela lanean, bueno, merkatua oraindik nahiko lasai dago, baina Reala klub moduan fitxatzen ari da, ez, Markel? Eta lanean dauzen pertsonak, bueno, gaur ikusiko ditugu, ez? Guztira lau pertsona ikusiko ditugu gaur, lau pertsona aurkeztuko, bueno, dizkizuegu, eta hasteko nahi bozu, ja, hasiko gera gure kapitainarekin, datorren 2 urteetarako minimo, Realea zuzenduko duan pertsonaekin. Sergio Francisco, egisa da bidixo baten ja, bueno, gainetik azaldu genuela zein dan eta zenbat denboraldi egondan Realian, ez? Bai, bideo hori jada ikusgai daukazue YouTubeen, orain dela aste batzuk igo genuen, eta bueno, Sergioren inguruan zer esan dezakegu, ba, 8 denboraldi doala klubean, lan bikaina egin duela Sansen, playoffeko postuak lortu dituela, eta klubaren konfiantza osoa duela, ez? Oraingoz, bere lana oraindik ez da hasi lehen taldean, berak prentsaurrekoan esan zuen oraindik pendiente dituela elkarrizketak jokalariekin, bueno, pare bat gauzatxo eta detaile zehaztea, baina bueno, apiriletik dago lanean talde berri hori sortzeko, eta hor, ba, bueno, esku honetan gaudela esan dezakegu. Bai, staff berri hau osatuko duten pertsonetan nahiko nobedade asko ditugu, ez? Hasteko Felipe Sánchez Mateos. Bere rola nahiko zaila da deszifratzia edo azaltzia zengo duan, ze asistente de equipo propioko rola izango du. Asmatzean nahi dozu, zaila hau bintzat. Bueno, ez dakigu oso ondo zein izango den bere lana, ze gaur ateratako albiste bat da, Diario Basko argitaratu du gaur goizean, eta gero beste medio batzuk ere ba, bueno, argitaratu dute. Ajaxetik dator, Ajaxeko bigarren entrenatzailea izan da orain arte, eta esperientzia handiko entrenatzaile bat da. Turkian egon da, Roberto Olabe lehen eskutik ezagutzen du, ze berarekin entrenatu zuen Ego Amerikan, eta hau oso bitxia da, baina oso aberatza, ez? Erik Bretosen laguna da. Erik Bretosekin batera blog bat sortu zuen El Divan del Futbol izenekoa Hori da. interneten, eta ba, beraien bideak gurutzatu dira berriz hemen, ez? Eta hor, nik uste hori dala ere arrazoi bat, ba, bueno, bueltan ekartzeko, ez? Horrelako perfil bat. Bai, batez ere euren artean harremana daolako, eta, bueno, konfiantza izan eskero, hori aprobetxein behar dozu, eta nik uste seguru, lanian oso ondarituko diazela. Bestetik, bueno, aurten ikusi dugu, baloi geldiko jokaldi asko ez diala ondo amaitxu, eta horretan ere realak bere nobedade bat izango du, ze Jose Rodríguez etorriko da, bueno, Premierreko Aston Villan eta baitxare Eskoziako selekzioan egondako pertsona, eta, bueno, nik uste ikusita aurtengoa, ez dala oso zaila hobetzia, baina behintzat, espero dut errefortzu hau, bueno, oso garrantzitsua izango dela, eta seguruenik, bueno, datorren urtean ikusiko ditua bai jokaldi berrixak, eta baitxa ere, ea hobeto amaitzuten, ez? Ze iazko denboraldian, zenbait datu bildu ditugu, negozu azaldu zon. Bai, nobedadea edo berrikuntza behintzat bada, ze orain arte lan hau Mikel Labakak egin du, ez banabil gaizki, eta orain Bai, entrenatzaile espezifiko bat ekarriko dugu honetarako, ez? Honek ere, ba, realaren profesionalizazioaz hitz egiten du, eta garrantzitsua da. Pasa den denboraldian, zuk aipatu duzun bezala, 5 gol dira geldikako jokaldietan, realak sartzen dituenak, eta kornerretatik, ba, bueno, gehien motzean ateratzen duen taldea da Reala, bigarrena uste dut, bai, 217 lehenengoa Real Madrid. kornerretatik, hori da, 217 kornerretatik, 168 motzean atera ditu. Egia esan behar da hemen, estadistikoki esaten da orokorrean efektiboagoa dela kornerrak motzean ateratzea, luzean baina hala ere Realak ez du lortu arrisku hori sortzea, eta bueno, Jose Rodríguezen fitxaketa honek ba, lagundu gaitzake hortan hobetzeko, ez? Hori da, batez ere nik ikuste dutena behintzat, da, bueno, baloi horiek jartzeko jokalari oso onak ditugula, Hori da. bai Kubo, bai Sergio Gómez, osea, jokalari oso trebiak, baina arazoan ikuste rematatzaileetan dagola. Ze gisa da John Martin oso ondo dizela, bueno, airez, baina John Martin kenduta ez dakit zen egon daiteken. Prest. Claro, eske
orain Jon Martinen irrupzio honekin berari bilatu behar diogu, bera da Hori da. gehien irabazten duena goitik, Mm. baina aurten nahi Fagert ere izan dugu, ez duela golik sartu, pasaden denboraldian, edo pasaden denboraldietan Robin Lenormand izaten genuen, ez? Mikel Merino ere bai, Merino, baina hori da. ez genuen arrisku hori sortzen geldikako jokaldietan, eta hor hobetzea garrantzitsua izan daiteke. Eta azkenik, azkeneko perfila, bueno, Realaren staff berrian, Josu Ribas da. Josu Ribas jada ezagutzen dugu, ze orain danok gaude engantzatuta Sanserekin, eta bera da, Sanseren aurpegia orain momentuan, baina orain arte, bigarren entrenatzailea izan da Sansen Sergio Franciscorekin, eta Sergio Francisco beraren ganduen konfiantza, hemen erakusten da ez, berarekin eramaten du gora. Bai, bere lehenengo aldia izan da Realeko talde bat zuzentzen, ze, bueno, 11 urte daramatza Realeko azpi kategorietan, eta aurten izan da bere lehenengo aldisa Realeko, bueno, hori, entrenatzaile bezala, eta nota nahiko altua da, ze, bueno, 7 partida zuzendu ditu momentuz, 4 garaipen, 2 berdinketa, eta partida bakarra galduta. Osea, eta igandeko finala aurria izan da. Osea, nota oso altua da, eta nik uste ezin diogula ezer aurpegiratu, ez? Bai, atera zenean Sergio Franciscoren albistea lehenengo taldea hartuko zuela, hori zen beldurra, ez? Entrenatzailea galdu eta taldea jaustea, Hmm. baina Josu Ribasek mantentzea lortu du, eta ez soilik mantentzea, baizik eta playoffetan sekulako emaitzak lortzea, orain bigarren mailara igotzeko aukera hori izatea, eta horrek oso ondo hitz egiten du, Josu Ribasek ere jarraikortasuna eman diolako Sergio Francisco egindako lanari. Orduan, Bai, esan genezake, bikote hori lehen taldean mantenduko dela, eta Sansek bestalde Jon Ansotegi eta Imanol Agirretxe izango dituela buru, ez? bai, batez ere, nik uste ere, bueno, direktibak pertsona hauengan jartzen duan konfiantza oso handixea dela, ez? Eta hori alde batetik oso ondo hitz egiten du eurei buruz, baina baita ere proiektua luzera dixela azaltzen digu, ez? Egisa da, bueno, egoera ikusita oso zaila dela, bueno, a priori entrenatzaile bezala jolastu ez ditxuan partida asko, bueno, aurrean izatia, eta orduan, bueno, nik uste jokaldi arriskutsua dela, baina, bueno, ondo atera da. Gero nahi bozu bestaldetik, bidixo hau ja amaitzen juteko, Sanseren inguruan hitz egingo du, ze larun batean, izugarrizko partida jolastu zuten, eta Gipuzkoar asko izan genituen lehenengo 11akuan. Bai, uste dute Sanseren talde osoan ehuneko laurogeia Gipuzkoarra zela, eta egia esan Josu Ribasen planteamendua nahiko desberdina izan zen, estremo edo hegalari puruekin atera baino nahiago izan zuen erdilari gehiagorekin atera, Eder Garzia sartu zuen, Gorka Gorosabel bere apustu handiena izan dela orain arte, eta ondo atera zaio, lehenengo gola sartu zuen, baina, bueno, pixka bat zalantza horiek geneuzkan hasieran, eta bikain jolastu zuen Sansek, eta orain emaitza oso ona du bueltarako. Bai, batez ere lehenengo partia izan da nik uste estrategia hori lehenengoa, pizkatxo bat kontserbadoreagoa zeuala, ez? Bai. Eta nik uste erasuan ingenun mina oso handiz izan dela, eta hori ikusi genuen, ez? Azkenengo gola, karrerasena oso gol ona da, eta ikusi genuen danok, Sanse honek ze maila dukan, ez? Bigarren mailako maila duala, eta espero dugu lan hau, igandian ja, bueno, itxen amaitzia, ez? Bai, eta igandeko partida dirudiena baino garrantzitsuagoa da, ze asko aldatu daiteke Realaren planifikazioa edo hurrengo denboraldirako planteamendua, Sanse bigarren mailan badago edo lehenengo RFF mailan, ez? Hmm. Ze azkenean, bueno, badakigu estafa osatzen doala gutxinaka gutxinaka, baina lehen taldean fitxasko daude, jokalari asko daude zalantzan, eta Sansek zer egiten duen, horrek baldintzatu dezake planifikazioa, baina, bueno, ikusiko dugu igandean zer gertatzen den, eta guk nahiago dugu noski, Sansei bigarren mailan ikusi hurrengo urtean. Hori da, batez ere ikusiko dugu ere ea zelai erdi horretan lau jokalariekin edo hirukin ateratzen dan, ez? Baina, bueno, argi dago, espero dugula datorren denboraldirako, bueno, direktibak lan bikoitz hori izatea.